Arratsaldeon deizuela, zer modu zarete? Sasoiko hasiko dugu gure urte berria. Promesak eta hitzak betetzea. Hoixe gaurko gaia. Maritxu, arratsaldeon. Maritxu, erraxe erraten da gero, 50 aldiz Santiago bidea, bai, hori egin behar du gero pertsonak, Jakin dugu pixka zure aitak egin zuen bidaia hura zer izan zen, ze hor dago guztiaren oinarria, ezta? Bai, promesa ez da, hasieratik izan behar. Maialen Dorronsoro. Txikitatik familian, batez ere aman familian bizitu duten zerbait da, ezta? Bidal, arratsaldeon. Arratsaldeon, Zer moduz, ongi zara? Oso ongi, lasaitzen, ez bai Joseba. Arenez relajazten, Hori da, guain zer egin behar dut. ikusten da horrela. Eta mugimenduren bat egin behar Hordeko dudanik. bai, orkatilak, gure artikulazioak esan behar dugu joango dira beti. Gure belaunak ere, gure aldakak, eurepe joango dira, momentu horretan osongi, eta horrek egiten duzkune da, ez bakarrik, horrik artikulazioak, gure tendoiak, ze gustu da horrela egotea. Gainera, relajatzen zara, bakarrik horregonda. Bai, oso, no? Problemari gabe. Zebilen gaur goizan zurrumurru bat eta albiste bat. Zurea da hitza, zer nahi diguzu kontatu? Biba Xabi Perez, biba Martin Txokarro eta biba Ruben de Castro! Zorionak Euspainolen, haze valentria lortu duzuena, bejonde izuela. Biba Izaskun Moiano! Sorpresekin zatoz izaz? Bai, aspaldiko partez sorpresekin ator. Zirtza! 2.000, 2 milioi. 2 milioi gutxiago. 2.000. Eta 200. Uaterko zirzarteko bi txapel! Ederra gainera, jarri buruan eta gozatu, Jon Gomez Garai, arratsaldeon, Jon, non zaude zertan zabiltza? Ze sorpresa, nik uste nuen hau txantxa bat zela, ez zela izango, baina hor zaude, Zer moduz? Bai, amutxe, goza tritita guzti. Egun da santima mina, benetan egun zamina, goiko zeruak gorde dezala, luzaro geure harima. Apago! Zer? Bai. Maialen eta Xabier, nahi duztunean etorri zuen finikituaren bila, bihartik antzinera, Joseba Olagarai, biba zuekeko aurkezle. Biba zuek!